46koarekin, une honetan lan erditan, Urdaibaik hori 7 puntu behin-behineko sailkapenean, ia altxorra galtzeko zorian dira oriotarrak, erne gauzak asko okertu dira eta gaurko honetan mirotza ontzikoentzat. Bermeotarrek badakite, iztutu beharrean direla bandera bakarrik ez, hor ligaren leia horretan sartzeko aukera paregabea aurkitu dute hemen Getxon Bermeoko arraunlariek. Bai, eta dudarik ez dago, beti hori aipatzen dugu estropada guziak, egun guziak oso desberdina direla eta gaurko hori gertatzen ari da, Orain arte ikusitako, nik uste maixotasuna hori jo izugarrizko estropada onak egin ditu, horren ondorioz sailkapenean 84 puntokin aurreneko lekuan zegoen, 8 puntura Urdaibai eta pentsa, estropada erdi batean, hankaz gora bota sailkapen osoa, orainik ere badago denbora errekuperatzeko Orion aldetik, baina nik uste dute Urdaibaik ditu guziak emango ditula estropada batean puntu hori denai buelta emateko aukera izan da, ez dutela galdu nahiko, eta gehien bat Euskadiko txapelketan egindako lanka eskarran ondoren pixka bat taldeak behar dulako olako suspertze emaitza bat, Bai, Mikel? Aurrera, bai. Josu, zabalondo daukago hemen, Urdaibaikoa. Josu, gaur ondo, Alde batetik aurretik, bandira irabazteko aukera handia, eta gainera liderra hortxe. Bai, oso ondo, ikusten dut momentu honetan punto batera bakarra ikusela horizotiko lan amaitzen badan, eta posik da, zutinozu modan, bandera irabazteko aukera badakau, baina ondino luzet erdi falta dira gehiago, eta arraunen badakigu aldaketan dizek egoten dizenak, eta orduen itxaron beharko, azkan arte. Zer banan pasatutakoa ondo ikasi dozue? Bai, bueno, danotak euse pasadan, legez kanporatuta esan gara, eta ez dago bueltarik emote, mutilek kosta ez asko animatzia, bertan egunien oso zarto, hurrengo egunien, emontzagu psikologun lana behin dugu bai entrenatzaileak eta digetigu horretako gauz, eta gaur ikusi da ambiente hona arranka hor dugu, eta pentsalei hartu da erabakize, aurreren bihar dugu, astu beguan ez duazteneko, eta ikusten da maitza pentsat, ondo du bainatzen. Hoiz izan dozku ganera, Jose Manuel Francisco, apurka taldea indartzen jarraitu behar dela. Ondin asko falta da, eta raunien ondio berak dino gauza asko falta ditzela paraziketzeko erun bitzuzen apatek emetik askanen arte, bagu pozik hau zontxe arte, asko falta da nintzeko, da gauzu moduen segiten badugu, horreku da gauzean, gauzek ondo gauzela. Gaur bandira ebazten duzuen. Eskerrik asko. Aberrik izan, eskerrik asko. Zabalondo jaunaren azalpenak, ikasi, beti ikasten da. Egunero ikasten dugu zerbait berria baserri. Eta Urdaibai hortxe da, 6 segundo tirani San Juan Zazpira, Orio Amaseira, Erne, Oriok orain artean ez du utxik egin, bitxikeria bat kontatuko duzuet, bitxikeria ez, egi hutsa da, Orioko arraunlari veterano batekin, lagun jator batekin hitz egiten ari nintzen, Euskadiko txapelketa amaitu eta gero, eta ligari begirari ginen, eta ezanion aukera galanta duzue, eta egun txarra iristen denean, 3. 4. bukatzea, hori da zuen bete beharra duzuen altxor hori babesteko. Lehenago ezan eta begira non etorri den ondamendia ez dakit, baina pekatu handia bai, baserri. Bai, pekatua eta punto mordo bat igiez egiteko aukera, eta liga kolokan edo estuago jartzeko aukera. Ikuskizun aldetik oso polita da, baina olako altxorra izan eta egun batean galtzea nik uste dute pene ematekoa dela, Handator Orio, 4. kaletik, pantailaren goikaldetik oso urruti, asko sufritzen. Zer pentsatze ote dute orain hor barruan arraunlariek. 17 segundo Urdaibaiko hori. Tiran hurbildu da pixka bat, baina berriz bermeotarrek hartu dute errentatxoa. Eta lan baldintzak ez dira asko aldatu. Anemometroak markatzen diguna da, boladarik handiena 7 kilometro orduko, bataz bestekoa 2,2 txanda honetan orain artean, aurreko txandan 2,1 abiadura izan du haizeak, lehenengo txandan 3 kilometrokoa, ez du indarra hundirik, baina, estropada guztiak ezberdina dira eta gaurko honetan Oriotarrentzat etorri da ustekabekoa. Hortxe da Urdaibai! 14:45 markatu du Pedreñak 3. ziaboga horretan. Txikitu egingo dute hori Bermeokoek, 14:17. Badakite bandera eskutan dutela. Bandera eta egundoko jauzia ere bai zailkapenean. Tiran dotore 5 segundora.
San Juan 8. Eta hortxe da baita ere Orio 17 segundoko atzerapenarekin. Behin-behineko zelkapenean orain, Urdaibai, Tirane bigarrena izango litzateke, Pedreña 3, gero San Juan, San Pedro, Castro eta Orio 7. postu bat errekuperatuta luze honetan. Erne beraz zelkapenean etor daiteke eta hemen saltxa goiko postuei begira. Urdaibaik 6 segundo Tirani, 7 San Juani, 19 Orio. Liderra, baina gaur horiak Mirotza trainerukoak sufritzen ari dira hemen Abrako uretan. Getxoko 32. ikurrina jokoan, hemen Bermeokoak hauek arantza barruan dute, gozea dute. Badakite gainera txapelketetako helburu hori Kareletik joan dela, ez Bizkaikoa, ez Euskadikoa, Espainiko txapelketara ezin joan. Deskalifikatuak izan zirelako asteazkenean Zierbenan, eta orain ligan egundoko alegina egingo dute, eta ari dira gainera Bermeokoak baserri. Bai, beren helburuetako bat hori zen, txapelketak pikutara junda edo bidalita, orain ligan zailkapenari begira zeuden, eta ara nola lehenengo estropada ligan txapelketan ondorengoan, zailkapen hankaz gora jartzeko aukeran daude, eta hori nor pentsatu hori joke utz hori ingo zunik, eta gaurkoan gertatzen ari da, eta alderantziz Urdaibai arrotzen ari da, eta ziztu bizian aurrera, eta ikusten da hor Pasai Donibane tiran Pasai Donibane eusten ari direla, batetik beraien arteko leia, eta bestetik Urdaibairekiko abantaila horrei eusten, Bai, Mikel, hemen ondoan Jesús Núñez. Jesús, bueno, parece que la bandera va a ser para Urdaibai, salvo que pase algo extraño, pero lleváis una lucha intensa con San Juan. Sí, Urdaibai se ha ido, por los 600 metros que quedan ya para meta va a ser difícil cogerlos, son 6-7 segundos, y bueno, vamos a intentar pelear con San Juan por el segundo puesto y también batir a Pedreña, que ha estado en la tanda anterior muy bien. Está complicado, y aún a pesar de ello seguís ahí en la tanda de honor, pero está complicado mantenerse ahí, ¿verdad? Sí, aquí hay que pelearlo regata tras regata, los demás ahora se supone que vendrán hacia arriba y nosotros tenemos que seguir peleando y también un poco mantener un poquito ese punto de forma que tenemos y no tener una caída grande, ¿no? Estamos peleando bien, el equipo está respondiendo, pero aún todavía queda un mes y algo de competición. Efectivamente, ¿tenéis miedo de que ese punto de forma se venga abajo? Miedo no, lo que pasa que las regatas están siendo todas muy duras y el desgaste es grande. Nosotros no tenemos tantas rotaciones como podíamos tener el año pasado o como pueden tener nuestros rivales y tenemos que aguantar con el equipo y metiendo a la gente más joven poco a poco. Hoy iba a debutar un chico, se ha encontrado mal antes de la regata y no ha podido salir, y así poco a poco tenemos que ir metiendo a esa gente para ir dándole descanso a la gente que ha llevado todo el peso hasta ahora. Bueno, pues vamos a ver lo que sucede en esta tanda de honor y suerte. Gracias. Núñez jaunaren hitzak, Urdaibai aurretik da, Urdaibai gaur benetan ongiari da, San Juan bigarren 6 segundora, Tirane 8, Orio 23 segundora, gaurko galdera, gaurko saltxa hortxe dago, zenbat puntu sartuko dizkio gaurko honetan Urdaibaik hori, zailkapenean Orio aurretik da, baina ikusiko dugu bukaeran zer gertatzen den. Momentuz hemen dira Bermeotarrak, Pedreñaren denbora hobetu behar dute irabazteko gaurko honetan. Getxoko 32. ikurrina antxera eramateko, 19 eta 30 hori da Pedreña markaturiko denbora, eta argi dago hori hobetzeko ez duela ezer behar Urdaibai. Urdaibairentzat izango da bandera, Urdaibai. Bigarren San Juan dator, 3. Tiran. Pasai Doniban ere estropada oso polita egiten. Eta 22 bueltan hortxe da, 19-23. Urdaibairentzat bandera beraz, San Juan bigarren, 3. Tiran. Hor dago golpea, bandera eta ate joka Orioren bizkarrean hortxe da Urdaibai. Hemen Orio lanak amaitzen, orantxe amaitu dute Oriotarrek.